Bagoazen lehenbiziko lagun gaztearekin, Aitorrek fabrikatik baserrira egin du jauzia eta bizi proiektua sortu du bertan bizitzeko beste modu bat, eta elikagaiak ekoizten ditu besteak beste. Gurekin da Aitor Urdangarin Irastorza. Kaixo, Aitor. Arratsaldeon, Aitor. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Aitor, esango diguzu, zer da bizi sortu duzun proiektu hori? Bai, gauza asko, ilusio asko, baina esango dugu bizi nekatzal proiektu bat edo da. Beha zinen, saltxamendi baserrin aurrea ematen dutena, ia 500 urte dauzken baserri zar baten. Hemen esango dugu etorkizune ere badaukene baserri baten, eta nekatzal proiektu da nenen, elikagaiek edo ekoiztea dedikatzen gabertan, bai. Eta bizitzeko modu bat ere izango da orduan, ezta? Bai, dudik gabe, hemen hasten oinarrin badaude nola daiteko motivazio batzuk, mundu ikuskera bat, kezka batzuk, bai, eta horri erantzun bat edo dela esango genduke, bai. Elikagaiak ekoizten dituzu momentu hor letxuak eta ikusi ditugu, baratzeko elikagaiak, gauza asko, ezta? Bai, daneti eta etorkizun baten guandi gauza gehiago ekoizteko asmoa dauzku. Gaur egun, bi ekoizpen edo dauzku martxan, alde batetik baratza edo, eta bestetik guantxe hasi berrika aragitako asko ekoizten, bai. Baina atentzioa deitu dit aurkezpenean esan duzuela, enpresa utzi eta nekazari, non eta behasainen goierrin. Bai. Ez? Badira, bi gauza oso... Bai. Eta kurioso da, zati, goierretarra izanik, nik txikitan beti lagun arten eta beti esaten, ni helduen nintzen nitzela baserretarra izango, eta nitzela baserrin biziko. Ez hori argi neuke, baina, gero askotan bizitzak bueltak ematen ditu ez, eta, esango nuke, hor, oinarrin maneuzkela, eta guaindela urte batzuk sortu zitzaizkitela kezka interes batzuk ez, krisi klimatikoa dela, trantsizio ekosoziala dela, pilpilen dauden gai horiek edo sortzen ziatela kezka bat, eta zentzu hortan, erantzun bat bilaun nahien edo, ikusi nun, etorkizuna behi da, ze garrantzia duken, baserrik eta nekazal kulturak, ez? Eta, horti hasi nintzen bizkat motivazio hortatik edo, bai. Motivazioa bazen nuen, baina jauzia etzen errexea izango, ezta? Ez dudik, bai, askotan kriston bertigo ematen du, da inguruko iguandik gehiago batzutan ematen die, eta, bai, baina, izkenen, danen bezala, inguratzen bazea jenden gandik zeinak babesten zaitun, eta, hoxe izan da sekretu, eta, bai, hasi behar nintzenen justo, ez autu nun pili espila, ez pili eskizabel, barka bat hangoa, pila maite den pertsona bat, eta esan ziten jubilau inbartzola. Eta, hola, hasi ginen, da, beha kontsumo talde bat hor nintzen zuen orduan, eta, orduan, beha zitzen guztien, da, ni hasi nintzen nolabait hasten, eta hoxe. Ondo, beraz. Eta, bai, babes pila jasoet. Zuk hartu duzu piliren erreleboa hartu duzu momentu honetan. Bai. Zer da egiten duzun lana, edo zer da pilik egiten zuena? Bai, pilik bere garai hor nintzen zuen, ataungo kontsumo talde bat, 8 batza izena daukena, eta hori da, behar utziala, ni hasi nintzen hartzen edo, eta pixkat, gure jungea gure bidea iten, eta gero Jesus jubilau zen, behasindar bat, behasinen kontsumo taldea zeukena, harrire besarka da bat. Monopolio hartu duzu? Era bat. Gustora gango dira bereiek, gazteazetik etorrita? Bai, eta behaiek oso guztua. Behien bidea ikusi den horroitek jarraitzen dola edo. Bai. Eta lehen esan duzu, ingurukoek ere agian batzutan, ez dakit zail ikusten dutela edo, nola erreakzionatu zuten zure ingurukoek? Aldaketa erabaki zenuenean? Bai, daneti batzuk kriston harri dura, baina nola da posible, enpresa bat dut eta baserrin hastea, beste batzuk gustu ere jarri bai, eta esango nuke igual bereziki, gure aitona monan eta adineko jendek eta bereziki ilusioa. Ilusioa da aitortza, bai. Ikustek nolabait gazte batek seitzen diela, seitzen diela nolabait behi urtetan zeharrez, zaindu dituen baserri, zaindu dituen lurrei, eta behaiek, kriston ilusioa da, bai. Momentu honetan, zer daukazuzuk eskaintzeko? Zer dago zure baratzean, ebali maduzu? Bai, batzan, guantxe izaten da, udaberri izaten da, trantsizio garaia. Ikusten dezen bezala zelai guztik eta loratan egoten dira, eta loratan dauden gauza gehienak ez daude jateik. Orduan, trantsizio garaien edo izate egoten gare guantxe, eta esango nuke dauketela uraza, letxuga, gorri berdek, danetarikok, tipulinek, baratxuri presko, gazkenak, kalabazinekin hasi geha, zerbak,
bai, daneti pixkat, bai, iarrak, babea, bai. Eta zein da zuen filosofia, nola ekoizten duzu, Bai, bueno, ekoizten dugu, esango nuke, alik eta lan gutxi naiteko, alik eta gehiena pentsatuz, eta jende asko galdera asko ginez, eta hola ez, baina, bueno, ze esan nahi dugunek edo, bueno, saiatzen gau zenbait gauzatan nolait berrik dien edo eraldatzaile dien teknikak edo ibiltzen ez, eta adibidez, baratzagintzan kasun, ez dugu lurrik txikitzen, hau da, ez dugu makinarekin lurrik edo txikitzen, hor korronte bat badau, eta, bueno, pixkat horri jarraituz, bueno, modu hortan, are eta ekoizpen ekologiko gaitena lortzen deulako, eta aldi beren gutzako askoz eraginkorragoa dalako, ez? Baizkenen lurrek ezetasun gehiago mantentzen dolako, materia organiko gehiago, erosio gutxiko, eta, bueno, hori dalata, ezken fina horrek esan edo, lan gutxiko inez, ekoizpen berdin edo gehiago lortzen dezula, ez? Eta, bueno, aldi beren, hori askokin baita, lurrik ez dauken txabola batekin ekoizten, mugikorrak dien txabola batekin, orduan ez dauzkete azpik edo ez diegu kendu barroi asko. Lekuz mugitzen duzu, txabola bera. Aipatu duzu ekoizpen ekologikoa, eta baldintza duinekin hori uztartu daiteke? Bai, bueno, horre esango nuke gauza ezberdinak edo daudela, ez? Alde batetik esango nuke, izatez ekoizpen ekologikoa, diru laguntzak eta danak kentzen bai jozu, ekoizpen ekologikoa daun ekoizpenik merkena, izatez, kontua gero diru laguntzak eta sartzen dila tartetik, eta gero, bai, nahiko duina esango nuke, baina, horre usteet, oso komponente elementu garrantzitsu dela, instituzio publikotatik egiten da politikak, eta hor, salto bat emamarren daula, eta jantoki kolektibok, eta salmenta nola, eta zibarren daula, bermatzen edo kolektibizatzen, bestela, bakarrik oso zaila da, ez? Bai, orokorren bizin, ozin gauzea, ja. Eta zure salmenta horrek harrera ona dauka? Bai, esango nuke, bai. Jendek, eskertzen du alde batetik, produktu eta produktu dauken kalidad, eta askotan ze goxa duen, eta aldi beren ez, produktoi edo elikagaioi ekoizteko atzeti daun lan guztioi. Eta jendek eskertzen du, eta eskertzen da pila bat, eta bai. Bueno, eta nik galdetu behar dizut, zen ni izan nintzen saltsamendi baserrian. Zer moduz dago Amona? Amona sasoi beten. Ilusionatuta egongo da, ezta? Bai, Amona gusta, bai. Amona biak hau da, nire... Zertan izan zinema, lanean edo? Gure kasarekin izan nintzen. Ados. Geixe honezko igual jarriko zion lan, alde intzon bera eta... Nik lanik, bueno, lanera joan nintzen. Gero ies egintzen, baina lana hasi zenean behar bada ies egintzen. Gero ja, pixka janta edan eta listo. Ondo. Ilusionatuta egongo da. Bai, Amona du dipa, ezkenen, Amona da baserrikoa, jaio da, anezi da, eta urtetan ez, zaindu du baserri da ikustea gazte batek jarraipena ematen diola, bai. Zaur, esango nuke, kuriosia da bezala, Amonakinen nire harremana nola aldaudan, ez? Nola autu hau edo inunetik, zati, esango nuke askotan, ez da, nini honi baita, gaur egun ikuspegi urbano batetik, zarrak eta adinduk infantilizatzen diela, mobilen ez dakitarako bitzen edo dan alako ez, da justo guain autua hartu nunetik rol aldaketa demanda, ez? Eta guain ez jakinen inaiz eta jakintxue Amona ez, eta 10.000 galdera egiten dizkio, eta orduan santo guztin izena ikasten dituzte, hau San Juanetan da, beste halakotan da, eta rol aldaketa demanda, eta kriston interesantea da izan da. Gustora egongo ez da ba. Sare sozialak aipatu ditu, Amona aipatu duzu, zure referente izanen da, baina zuk ere suposatzen dut sareak ere erabiliko dituzula zure egunerokoan zure asaltzeko? Saldu, nik sarekin ez da fede gehiagi saltzeko, saretan ibiltzen ga, baina egia esan gehiago, ez dakit, lehen esan dut bizitzeko modu bat, eta nahi deulako ikustea jendek ez, nolabait, nola bizitzen baserretarrok, eta baserriko kultura nekazaritzako jakintza bien editugulako transmititu, aldi beren gure helburutako badalako, nolabait, gazte gehiago gerturatzea nekazaritza eta interesoi edo sortzea, baina ibiltzen ga, baina saltzeko ez bereziki. Baratza martxan dago, olioak ere esan duzu, oliaskoak barkatu, martxan aurrera begira, etorkizunera begira, beste biderik, beste proiekturik? Bai, proiektuk eta ilusio 10.000, gero erabakin behar da, eta bai, diferente dauzku, alde batetik nekazaritzakin edo lotuta daudenak, oiok jartzeko asma dauku, eta behiek karri behar ditugu, hemendik gutxia, eta horrez gaini nahi deuna da fruta arbolak, basafroitu ezberdinek lan dagoz. Eta lehen igual
ekoizpen modu ez hau dugu, eta hemen egin nahi deuna da, nolaiteko elkarren arteko sinbiosioi edo bi hau ez, eta adibidez, oi asko dauden zelaien basafroitu landauko ditu, eta horren bidez lortuko duguna, ezkenen basafroitu hauen ongarriketa, plagen kontrola, belarra jatea, oi asko gitea, eta aldi beren, lehen esan duen zentzun eraginkortasuna ikuspegitik, guke lan gutxigo edo ikuspegi ekologiko batetik. Egin dezatela oi asko lana, ez da? Traktorerik ez daukazuela, alegia. Ez dugu, eta hoi esango nuen, badala bereizten gainun zuzen, askotan baseretan simbolo ez, traktorea eta gero zaundu hau, eta nik, egunen bat egin badauko dugu, baina beti hasiretik eukidet, gu traktorea ipen moldauko, eta buelta asko eman buru, eta bai. Ba, Aitor, zorte hon? Bai, beharko dugu, bai. Beste lagun bat